Errege izendatu eta 6 urtera egin zuen Juan Carlos Lehenengoak lehen bizita ofiziala Euskadira, Gernikako juntetxera, 81. Majestades, en nombre de Euskadi, bienvenidos a este pueblo que es el vuestro. Ongi etorriak. Garaikotxea alboan, hitza hartzera zijoala. Siempre había sentido el anhelo de que mi primera visita... Kantuan hasi ziren HB-ko ordezkariak. Orduko protagonista bat, Jon Idigoraz, 93an joan zitzaion bizitan zarzuelara. 8 minutu baino ez zuten elkarrekin egin, eta hori, Idigorazek gorbata eta guzti jantzi zuela, lehen aldiz bere ezkontzatik. Azken 40 urte hauetan, 21 aldiz etorri da erregea Euskadira. Kulturarekin lotutako ekitaldietan ikusi dugu. Txididalekuren edo Guggenheimen inaugurazioetan. Claro, inaugurado el Museo Guggenheim Bilbao. Jose Miguel Barandiaranekin batera ataunen ere bai. Baina batez ere, enpresariek ekarri dute Juan Carlos Lehenengoa gurera. Mercedesek, Iberdrolak, Fagorrek eta kooperatibek ere bai. Duela gutxi egindako foro ekonomikoan Bilbon izan zen. Eta aukera aprobetxatuz, Iñaki Azkuna alkatea bizitatu zuen etxean, erlazio ona zuten eta biek. La monarquía llevamos 30 y tantos años de cierto equilibrio, prescindiendo del elefante. Oso polemikoa izan zen, 2004an Laudion egin zuen keinu hau. Peineta izan ala ez, kontua da erregearen bizitek betik eragin dituztela protestaldiak. Hauxe duela 4 urte, Saskibaloiko errege koparen finalean, beken egin zioten ongietorria.